lehendakari. Gaurko gaiak mesedez. Une honetan Euskal Herrian arazo handi bat daukagu. Eibarreko Durex kondoi lantegiak itxi beharko du. Ez da posible, zer gertatu da? Salmentak jaisten ari dira eta horregatik Malagara mugitzea pentsatzen ari dira. Eta zergaitik jaisten ari dira salmentak? Euskobarometroaren arabera Euskal Herrian sexu harreman gutxi dauzkagulako eta horregatik ez dutelako kondorik saltzen. Eta zer egin dezakegu? Ez dakit, nor dugu Euskal Herrian harremanetan aditua? Badakit, deitu oraintxe bertan Carlos Oberari. Gabon, gaur Donostian gaude. Nacho Vidalen tabernan. First Dates edizio berezi batean, Euskal Herrian harremanak hobetzeko. Eta hemen dago gure lehenengo bikotea. Apa kaixo. Hola! Baina, ez zara euskalduna, da? Ke? Opa! Kaixo. Guazara, zu? Ni Donostiako naiz, da zu? Ni Bilbokoa, naiz? Aizu, bero handia dagoen, Bai, bero handira. Zer monte. Ama. Aldakizu zer nahi duzun afaltzeko? Bai. Txalada bat jago dut. Bai, ensalada eta zer gehiago? Bai, txalada eta ura. Baina, ensalada eta ura bakarrik? Bai, hori bakarrik. Eta zu? Zer nahi dut? Nik txuletoia handi bat eta botila bat ardoa nahi ditut. Baina, nola? Haragia? Hori ezait bat ere gustatzen. Ni veganoa naiz. Beraz, Atletiko de Bilbakoa zara? Sinestezina. Ama, ez da atletiko, atleti da. Eta zu, Eibar zalea izan zintezke edo alabezakoa, baina errealekoa ez. Eibar zalea? Alabez zalea? Baina zer tontakeriak esaten ari zara? Ano eta Euskal Herriko futbol zelai onerik da. Hori gezur handia da, San Mamés katedrala da. Katedrala? Zer egin montre? Karimotxo asko da duzu, Eta zu, non bizi zara? Baserri batean, animalien eta loreen inguruan. Oh, zer polita. Ni Barakaldon bizi naiz. Baina nola, lantegien inguruan, hori ez zai bat ere gustatzen. Azkenean, errealekoa izan arren, berriro gera gintezke, ezta? Ba, ez agatik ez, Igeldon adibidez? Ez, Pagazarri mendia honena dela uste dut. Pagasarrira, orduan nizan joango. Eta ni ez da Igeldora. Nik bai, geratu nahi dut. Asko gustatzen zait bere bizi moduan baserrian. Baina niri asko gustatzen zait alaria eta ardoa. Badakit, baina, utzi alduzu. Sentitzen dut, baina ez ditut txuletoiak utxiko, inoiz ez. Zer desastre, ez dugu bikoterik lortu. Eta orain kondoi asko bota beharko ditugu. Ez kondorik bota. Kondoiak erabili beharko ditugu. Ez duzu uzperen dakari? Nola usatzen zara, Nacho, lehendakaria naiz. Eta zu, Carlos, zer egingo duzu honetan, Torron? Let's go outside.